Eta honek ere, ze interesantea dauke, abonamenduak alde batetik, eta deskontuak beste alde batetik. Orduan, abonamendu mota desberdin piloak dauzkate, joan ikusten dut pilitzen da. Baina, horiek ezagutzen dituzue, azkenen bonuak eta lako zazue dauzkazue. Eta hemen, sartzen bagean informazioetan badiez abonamenduak. Eta ez dela sartuta zantzatzea, Orduan daukozu adibidez, 70 euroko hortan, bauzkotu lau espektakulo. 30 eurotan, 2, 80 eurotan, 3, bale? Hauek ez die bonuak. Hauek gehiago die, deskontu antzeko. Osa, azkenen 1000 eratako bonu daude. Dela Mediterraneo, 3 espektakulo, eta orduan, hau dela antzoki oso gauza asko antolatzen dute, Eta gero baita ere, deskontuak. Orduan, hemen danetik daude, urrena ikusi behar dugun publikoarentzako ere bada hau, Baina, hemen adibidez daude, etortzen baldin batzea, justu, espektakulo hasi baino, azkeneko ordu beten etortzen batzea, sarrerak erdi prezioan daude. Orduan hori da, gutxi dauzen ezak betetzeko. Hau behar bada, ez da izango erregularizatzeko helburu ez dauke, baina behar bada zeak, bai, 25 urtetik berakuntzako prezio berezi, 25 urtetik gora, edo zuk adibidez, erosten baldin badezu abonamentu baten ikusi dugun teatro guztirako, zuek bezu beste uste dut dauzkera areto bat dauka opera, orduan zuk hemengo abonamentu osoa kompleto autoguzteko hartzen baldin badezu, gainontzeko aretotan dauzkadan eta guztitara deskontu dauzkezu. Orduan hori adibidez bada erregularizatzeko, edo erregularra dienantzako, espezialki, ikuspegia zabaltzeko helburua daukatena. Edo hemen adibidez, musika eskolatako ikasleek daukate musikako programazioan deskontuak, eta saltxeak, Eta, gero hemen gertu dago, furu administratzea zuen beste kaixo kultura, edo bizteko diputazio katera izan duna, azken horrenekin matea, edo hemen ekain berrin eta bilizineten hor eskualdeko hainbat zean horten beste bonu bat, eta nik uste eta hau pixkat ezagutzen dutzuela hau nola da. Kostia da, hau lokatzea, hemen dara pixkat jende bat fidelizatu edo erregularizatu eta nola ditu hori dala edo. Hirugarrena, esan dugu eta pertukatzen dela. Hau da azkenean kolaboratzeko prest dauden publikoen implikazioa eta parte hartzea sustatzea da estrategia. Ja, aurrekoekin gehiago zen jendoren asistentzia. Erregularrak dien horiek asistitzen jarraitzea, eta noizbeinkakoak erregularri hori. Baina hemen ja implikazioa da, eta hirugarren mailan hasten gara lantzen hori, implikazio kontu hori. Hirugarren urratsa azkenen da konpromisoa handitzea eskatu nahi dugu jende hori. Karo, prest dago jende, guk erregularra dien horietan ere laguntzeko preste hori batzu bai, eta bestatzuk ez. Orduan hori beti kontinuki behar dugu, beti voluntatezkoa dara. Orduan, konpromisoa, karo, gu konpromisoa eskatzen nahi, implikazioa parte hartzea, konpromisoa bi modutan eman daiteke. Eta bata, lotura emozional bat eukitzea, hau da, ni baldin naiz, Durangoko kafea antzokikoa, eta hori baldin bat euskalgintzatik eta euskal kultura eta segitzen, eta ni baldin naiz, bereziki kontzientziatua gai horrekin, hanik proiektu horrekiko badut eta txikimendu emozionala. Orduan, horrek bultzatzen hau konpromiso bat eukitzera. Hori da konpromiso mota bat. Barkatu.
hori izan bigarrena. Azkenen behaien balioekin eta helburuekin eta proiektu horrekin atxikimendua daukat. Hori da, balorekin eta helburuekin bat egiten dut. Akaso adibide jarri den bezala. Edo, hori adibidez museo baten kasunik izan daiteke, igual kultur teknikarik eta imaginatzen du gehiago gara asko ez da antzoki bat, Durangoko jarri deten adibidea bezala. Baina igual museo baten gaizeatz bat, hor badago jende bat horko balioekin edo ez dakit nola esan, badaukana helburu horiekin bat egiten duen atxikimen bat. Edo bestela lotura emozionala da esan duguna, azkenen gogobetetze bat edo konfiantza batek sortzen duna. Konpromisoak bi eradoritako izan dugu. Bat, ni konfiantza okot eta konpromisoa hartzeko persona ez du lan egiten da. Beste bada, zuke lan egiten duzun gai horrekiko ni atxikimen bera daukat. Euskara gintzak, edo berdin diotzen lan izan dut. Kuestioa da, konpromiso hori nolabait egiteko gunek eta bidek eskaini bat dizkiola. Ez da, nola esan behar, igual, jende hori prest dau, zuk ez bai dezu aukeraik ematen berditzai lantalde baten bidez, edo zaizerren bidez, ez da parte hartuko, gauza da, ezkenen gu gure laupaite hartetik atera inbar dugu pixka bat, eta jende hori sartzen utzi, ez? Gako hori da, eskaini bat dizkiola bidek eta gunek implikazio hortarako. Orduan, horren daitezke aukera edo bide desberdinek, ez? Azkenen, bai partaideak edo hartzailea edo publiko edo zaten degena eta sortzaileak ja antolatzaile bihurtzen dira, bale? Gure, programazio igual elkarrekin egiten dugu, talden egiten dugu, hor adibide bat, Plateruena kasuantzak edo Durangokoa, dauke zilarrezkoak ekimena izeneko bat, eta hau daukate, programazioa. Bat da, Plateruenako, behaien langileek egiten duten programazioa, eta beste bada, zilarrezkoak hau deitzen dutena. Ea zer egiten dut, lantalde bateako deialdi bat egiten dut, beraz, konpromisoa edo parte hartzeko gogoa dauken jende hori, txikimen daukelako proiektuekin, jende hori etortzen da. Orduan, lantalde hortan, zer egiten dute? Udazkeneko programazioa, claro, ez dana, parte bat egiten delako, baina hoien arten erabakitzen dute. Eta kasu honetan, esate batako atera izan da, udazkenetan egiten dute azaroan, asteazkenero, gainera, orduetegi berezi arratsaldeko 7etan, azaroko asteazkenetan, arratsaldeko 7etan, egiten dute ekimen zehatza, ekartzen du sortzaile bat, idatzile bat, edo ekartzen du laborari bat, edo musikari bat, eta behaiekin egiten du, izketaldia, garoan eta ipadun bezala, golako izketaldi izia bat, eta iriki da, edo zine parte hartu daike, eta badakizue, Plateruena zea zona handia dauken, egiten da beti lepo. Kuestioa da, talde honek, eramaten dola aurre, erabakitzen do, ze jende ekarri, ze fetxa, ze ekimen, azkenen behaien sortu zen hori, edo kurtso guztin, hilen behin, igandetan, azkeneko igandetan uste dut, dantza, euskal dantzak ikasteko, etortzen da. Orduan, lantalde horrek, eramaten da aurrea gero antolaketa guztia. Dana eramaten du behar. Orduan, zuko lako lantaldea martxan jartzen dezunen ez espero noiz benkako jendea etortzea. Etorriko da olako jende bat. Orduan hori da eskaintzea bide batzuk parte hartzeko prest daude. Ikusten batin badeu ez dugu olako jendei, berrik izango da olako zerbait antolatzea. Horren konstiente izan behar dugu guk nahi baldin badeu elkarrekin lantalden antola, implikazioko beste bide bada preskriptore izatea behaiek edo enbaixadore edo nahi dugu zera deitu. Hori zer da, azkenen pertsona horrei aizea eskatzen, zu gomendatu jozu zure ingurun jendei gure jardun honen berri. Eta pertsona hori bihurtzen da gure pozgora inbestak gara esan. Orduan, jende horre batzutan hon nahi gabe egiten da zerbait da. Zu jende hau gustora galimoko zu bat eta beste, jendek
juten da izketan hor. Hora bat, zetik ez dira juten honuntza, etorri beste honta. Ezkenen, hori da, ez? Eta gero, ja, bazkidetzak eta laguntzaien taldeak, claro, gauza bada lehen esan dugun bonoa, baina ja bazkidek ja hemen sartzen dira. Zu ja bazkide ikentzea, ja kompromiso haukotutan ere implikatzeko modu da. Nik ez denei lantalde baten parte hartu programazioa erabakitzen. Nik bazkide ingonez, jarriko tilero 10 euro berria izako. Edo, ezakit. Edo zuk edo auzolan deialdi bat ikenaren, bordun jungo naiz. Ze implikazioare izan daiteke oso desberdine. Nik lantalde baten eta urte guztine honeteke parte hartzen, edo bestei gabe nik bazkide izango naiz eta nire diru emango jo, ez? Une horre, elkarte horre, eta implikazio monta desberdinak egin daitezke. Hoxe da. Eta gero ja, azkena die, esan dut, eskara minimo aukenak eta indiferentenak. Orduan, oain arte esan dugun hiru horiek izango liezke aktibo, publikoa aktibo dena. Horiekin lanketa da lehentasune daukatela, eta hauek bila die lehentasun gutxigoa daukatela, bale? Orduan, hemen helburua da, jende hau, esan dugu bezala, eskaera bat badaukate, ordaukate latentez, badauka, jungo nintzeke, baina ordutegie, eski nik ostira gauko 10etan kontzertu batean, egumekin, edo zakizu ordutan, eski lan ikende eta asteburutan, die normalen ezintasuna dutuna, bai modu hortakok, edo baitare izan daitezke ezintasun fisikoak, gauza bat hemen jendearekin lortu behar dugu behaiek etortza, lehen esperientzia bat izatea eta errepikatzeko gogoak biztea, ez? Orduan guk azkenean oztopoiek izango eman bizkio. Alegia, aitzaki horiek pixkat ezagatzea ditzeke egin estrategia. Bale? Orduan, erronka esan bezala duxe da, eskaintza kulturalera ez etortzeko zaten oztopok edo batzutan erresistentzia burukoke badie, lehen esan zutena, nola jungo ez da nire ikustea. Hori zan lehen estiloa, zakit, tarrioa guztaren duzu, aitzaki horiek resistentzia gutxitza. Jende hau ekartzeko kapazidade askotan dauke lehen esan dugun implikatu horrek, bega etorz ez nekin eta kizer eta baldin badauke zeinekin jun, ze askotan aitzaki bat hori izaten da. Ez da bakarrik ez dauke zeinekin jun. Hori da batzutan, ez dauke nola jun garrai bat, hori da beste bat. Galestie da beste bat. Orduan, deskontuak eta askotan aguntzako ere zuzenduta daude. Prezioen aitzake, eskenik galestie da, baina gero fauko dut ezagitzen sarrera 5 euro eta gero ez non preste hemen batzeko 10 euro ez. Orduan, da pixkat aitzaki horiek ezagatzea. Claro, gero gaina, esperientzie positiboa baldin bada, gaina gustora ateratzen baldin bada, horrengo bateako animo egingo da. Orduan, igual bihurtuko du pertsona hori ja nezbeinkako. Orduan, guk, gure esperientzia hona da notxara, saio barko du baldan honen ere izaten ez, baina asebet eta gelditze hori azkenen ez da bakarrik produktu artistikoa desetan kontzerte bea edo artelana bea, ez hori bakarrik. Produktu periferiko edo zerbitzua balegia zer eztasun euketen izteko, zenbat informazio eman diaten, ez? Testu inguru horrek dana baldintzatzen baita ere pertsona horrenean. Ja, eski parrau banon, aparkatzen ordu bete. Etxean autobusik juteko, eta zer, ja, esperientzi txarra da. Berdin dio, kriston kontzertu izan baldin bazan. Orduan, askotan ez da gure baitan hori, baino, erreztasun batzuk eman daizke. Orduan, kursaleko hori adibidez, hau bai ikiko izut, da, harrigarrie, eta zuzenen hori ikiko dut, ustetan duzuela. Bai, hemen, zerbitzua. Bai, kargatzen dira. Orduan, dozkatu, eak zerbitzua deitzen den. Ezin da sartu ditxun, igual.
igual baina zerbitzari zerbait egoita dago, baina hau dauketena da, ikusten da, daukate ludoteka doainik ekintza kulturalak irauten duen bitartu. Eskea, honen dimentsioa abestetzen, baina hau edanak helburu hori da, oztopo horiek kentzea. Daukazu ludoteka, dazu dut zaitezke lasai asko ikusten espetakuloa. Daukazu parkina lehenengo 60 minutu doain. Daukazu aulki bereziak, tamaina eta altueran. Karo, hau ja irisgarritasun fisikokin da lotuta. Baina bai tamainan zabaleran, baina gero altueran ere bai. Karo, txiki ganoi batzutan hola segun aurren zein dauken ez da ikusten. Bidaz, hau ega eramantu ez zen hori. Taxi zerbitzu daukazu. Nahi batzu, eskontukin eta zaitzer. Daukazu, jatetxe bat. Nahi batzu, gurpildun aurkientzat egokituta da, dozore rampa, bestea eta bizera, dana, gugunet. Gero, entzumen arazoak dituzten entzate, aukera dare, pinganillokin eta bestea. Karo, gorrantzako ezakit bautazen, baina entzumen arazo ezkin entzako pinganilloak dute. Gero, salerak aldatzeko aukera, hau da beste gauza batzuk, azkeneko momentu, joaniko baino, azkenen ezin dut, igual datorren ostiranekora jo nahi dut, batizu aukera trukeetiko salera. Orduan, hauek jundi esatea, aitzaki guztik inbuko izkizu. Ja, pixka beste estremo nio jundi, baina azkenen da, helburu da, erreztasunek ematea, etortzeko. Eta ja lehenengo esperientzia guna adimoke, begoan urren abonamentua derosiko. Ez? Hortak. Noiz buen kaitortzen hasiko. Bale, Bilbon, bakiun zerbitzuela martxan, Arriagako sarera abonatuzu autobus zerbitzu elektroa da. Bueno, edo bermutaren moda, gukora ditu diogu, Adibidez, Iruñan, zentral kafea zaten duten, Asiri, igande eguerditako poteo garaien, kontzertuk eta zegitza elakotan. Orduan hori da, ordutegi bat, batzuk umekin, naik ez du, umea hor da bestea eta ikusten zen. Orduan, ordutegie malgutzea ere, bada, esango dugu, oztopoak kentzea. Hau kontzertu guztiko ostira gauden amaiketan, edo zapatu gauden ezan, gauza asko hasi die, aste barrun antolatzen arratsaldetan, eta larun bat eta igande eguerditan. Hori leku asko. Kontzertak aste barruan, ibiltzutan, balen enkatu izatutena, plateroenak kantaldi eta izketaldi eta ordu hortan antolatzen do, eta hori, lantaldi hortatik atera ezan, zeatik, behaiek bie antolatzen dena interesatu, implikatu pipipi, zatu ez, junali izateko, behar do, ordu egoki bat. Ordu nolako gauzak die, jende honentzat zuzenduta arenak. Zatik, noiz binka etortzen dana, erregularra danak, oztopo egin dituz, interes bauke aktiboa da, etortzen da, diferentzio hor da. Bueno, hauek aprotxa hori ditu, jende horrek, noski. Eta azkenik, eta ja, nolko pasatu, izango litzeke, indiferenteak. Hauek ja, zautu interes kulturan, hemen asko joten daiketena da, interes minimo bat biztu. Osa, nekin askoz gehiago ezin dut zein. Orduan hemen estrategia bat ditzeke, bale? Orduan, paus hori komplexuena eta epe luze lantzea eskatzen duna da. Orduan, baliabide eskesa garen mozke, hemendik hasi dintzat ez da dira. Hobea da, bestetan inbertitzea demora gehiago. Orduan, hemen guk azkenen atentzioa lortu gara. Ez da bezei, osa, atentzioa kaptatzea. Hoi nola egiten bueno, baina, lortu beharko gonduko horre, igual egunen baten lehenengo esperientzia bat dimoke, igual hasiko da, bitu. Ez, baina. Edo bestela, komunikazio planak eta etxen ditugunen, igual ekintzan bat beste, sartu hauei behira. Ez du, igual zehozu hor, kampaina fruta esatezu, bida zantola duen hau, ez dakit bat. Baina, askoz gehiago, edo, hauekin enbaixadorena edo preskriptorena esan dugunaren jende implikatu horrek azkenen kuadrilla juten danen jendea danetik eta bada hola, jende haueke normalen badi, igual jende honengan interesak izpio daiten zerbait ez. Eta hor, atentzio emateko adibidez eta hau ustete, ez dakit, Tolosan non nintzuten, zeintun igerilekoa bai ez, Tolosan. Eta zan, udan, igerilekon jartzen duen mai bat, liburutegiko,
jartzen ditu liburuko, eta mailegu sistema, ez da bakarren momentu irakurtzeko uste baita ere, eaman dikezu eta entregau, zu liburutegia joan. Orduan, jende bat, igual sekula liburu bat irakurtzen ez zona, ez? Zera, igual piztinan irakurtzeko, o atentzia matei, ez daikio liburu hemen existitzen dugu liburutegi. Ez indiferente egia pixka jende hori, ez? Kultura oso urruti bizi duna aspektu guztitan. Aspektu guztitan. Beti da kultura inguru, eta adibidez, antzerketolako gauza, batzutan aretotatik ateratzen badezu, kaleen egiten bat badezu. Batzutan, oain udan, egiten da bazinea, kaleen edo antzerke, edo zu kirol instalazio baten egiten dezunen, baita ere, eremu naturaletik ateratzen naizea, eta egun igual jende batengan atentzioa ematen duzu. Edo igual, 2x1 edo eskaintzak eta bazkide eta arpidonek orduan, enbaixadore horrek eramaten dugu igual olako pertsona bat, deneko esperientzi batera. Adibidez. Bale, orduan, beke zilet. Guaintzek itzen gotze, orduan, laurden gutxikarte dauke, batxedena arte, orduan, ondo iritzen mazaizuenik ekarri paper bat, nokoizot bakoitzei bat, hemen daukeu, iruki hori bat ze ordenetan landu behar dan bakoitza, eta hemen idatzi dizuet baita ere bakoitzekin zer da nik behar dana, ez? Lehenengoekin, mantendu behar ditugu, erregularrak. Noizbenkakoekin, erregulartasuna lortu bat dugu. Eta, zuek nola egingo zendueken, edo dagoeneko zer egiten duzuen. Ariketa goxe ingo dugu, nahi zuen bezala, igual indaikuna da, nahi batzuet, talde handixoa osa, bosnaka edo jartzen bageak, bosnaka jarri, eta da, batzuen nahi baldin batzua apunta, hau norbeak gero eraman ingo duzue etxea. Orduan hau da gehiago zuentzako, nahi batzu apunta, eta beste, orduan hausnarketa da, baina bakot ikusteko joa hemen egitzen gara. Eta hui, da, pixkat, hortaz ez da idatzeko, bale? Igual, bosnaka... Edo montxez, edo igual barrautu edo lehengotik nazio